Aupa, gaurkoan oso gida berezi bat daukagu esku artean, zuen ikasketarako tresna izugarri indartsua izan daitekeena. Zertaz ari gara? Adimen artifizialaren erabilera akademikorako gidaz, bereziki zuentzat, batxilergoko ikasleontzat pentsatuta. Helburua, oinarrizko alfabetatze bat eskaintzea da, tresna hauek arduraz, zentzuz eta batez ere modu kritikoan erabiltzen ikas dezazuen. Beraz, prest, goazen oinarriak ondo finkatzera. Ondo, goazen zuzenean arira. Begira, hau da gaur jarraituko dugun ibilbidea. Lehenengo airi buruzko oinarrizko gida bat ikusiko dugu. Gero pribatasunaz hitz egingo dugu. Oso kontzeptu garrantzitsua, zuen segurtasun perimetroa. Jarraian desberdintasun erabakiarri bat argituko dugu. Zer da bilatzaile bat eta zer hizkuntza eredu bat. Horkik, airen arriskuetara egingo dugu salto. Aluzinazioak, ontrenamendua, alborapenak. Azkenik, erabilera akademikoaz eta tresnen mugez arituko gara. Eta dena ideia nagusi batekin lotuko dugu. Hegazkin honetan, pilotua zuzara. Pentsatu une batez, adimen artifiziala ez da etorkizuneko kontu bat. Dagoeneko hemen dago, gure ikaskeletan. Testuak sortzeko, kontzeptu zailenak azaltzeko, edota informazioa laburtzeko gai diren tresnak klik bakarrera ditugu. Potentziala, izugarria, gure ikaskuntza prozesuan laguntzeko. Baina, potentzial hori aprobetxatzeko lehenik eta behin ondo ulertu behar dugu zer diren. Baina kontuz, Tresna hauek ondo erabiltzea ez da bakarrik galderak egitea. Iritzpidearekin erabiltzeko benetako gakoa da ulertzea nola funtzionatzen duten barrenean. Hori da koska. Orduan, zer da zehazki ulertu behar duguna? Funtsean, lau galdera handi dira. Lehena, zer da benetan adimen artifiziala modako hitxetatik harago? Bigarrena, nola funtzionatzen dute gaur egun erabiltzen ditugun sistemek? Hirugarrena, eta hau oso garrantzitsua da. Zeintzuk dira haien mugak, eta azkena zer erantzukizun dugu guk erabiltzaileok hau erabiltzean. Lau puntu hauek argi ez baditugu oso erraza da benetan tresna hauek gaizki erabiltzea. Eta adi, hemen dator akatziko jikoena eta saiestu beharreko lehena. Pentsatzea ChatGPT edo antzeko tresnak Google super adimendun bat bezalakoak direla. Jende asko uste du hori, baina ideia hori erabat okerra da. Eta zergatik da hain okerra pentsaera hori? Begira, oso simplea da. Adimen artifizial generatiboak ez dira bilatzaileak, ez dute informazioa bilatzen eta gero ematen. Ez, horren ordez testu guztiz berria sortzen dute entrenamenduan ikasitako milioika patroitatik abiatzalea. Desberdintasun hori ulertzea funtsezkoa da. Eta horretarako erabildetzagun metafora bat. Pentsa AA kopilotu bat dela. Kopilotu batek laguntzen dizu, datuak ematen dizkizu, bideak proposatzen ditu, baina azken finean nork zuzentzen du hegazkina. Pilotuak. Beti. Ikaskuntzan pilotua zuzara. Ongi goazen orain gai garrantzitsu batera. Pribatusuna. Tresna bat erabili aurretik, lehenengo araua hau da. Ulertzea sistema horiekin dugun elkarrekintza bakoitzak informazioa partekatzea dakarrela. Tresna hauek guk sartzen dugunarekin elikatzen dira. Hori da haien erregaia. Horregatik, ezer egin baino lehen, segurtasun perimetro bat sortu behar dugu. Zer da hori? Pentsa ezazu muga argi bat dela. Muga gorri bat, zehazten duena zer informazio den segura tresna hauekin partekatzeko eta zein ez, inoiz ere ez. Eta hemen duzue urrezko araua. Mesedez, grabatu ondo buruan. Inoiz ez sartu tresna batean espazio publiko batean, adibidez Instagram edo TikToken partekatuko ezenukeen informaziorik. Printzipio simplea da, baina bortxa esina, eta beti balio du. Beraz, ze informazio dago muga gorri horretatik kanpo? Goazen zerrenda ikustera, argi eta garbi geratzeko. Beste pertsonen datu pertsonalak, helbideak, telefonoak, nantzen bakiak, historia medikoak, espediente akademikoak, ikastetxeko barne dokumentuak edota azterketak. Gogoratu, sistemak ez daki zer den informazio sentikorra eta zer den publikoa. Ardura hori beti zurea da. Baina pribatosunak badu beste alde bat, erantzukizun akademikoa. Adimen artifizialak lan bat egiten laguntzen dizuenean, edukiaren ardura ez da sistemarena zurea izaten jarraitzen du. Eta horrek zer esan nahi du praktikan?
Hiru betebehar nagusi dituzula. Bat, sortutako informazioa guztia berrikustea. 2, haren zehaztasuna egiaztatzea. Eta 3, entregatzen duzun edukia zuk zeuk ulertzea. Pentsa, lan bat zure hitzekin azaltzeko gai ez bazara, ikaskuntza ez da benetan gertatu. Goazen orai gure esplorazioaren urrengo fazera. Goazen makinaren barrura pixka bat ulertzera nola funtzionatzen duen guzti honek. Gaur egundu tresna gehienak hizkuntza ereduetan oinarritzen dira. Baina zer da hori zehazki? Beno, ulertzeko ezinbestekoa da bi tresna mota bereiztea. Askotan nahazten baitira, bilatzaileak eta hizkuntza ereduak. Begira, alde batetik bilatzailea daukagu. Pentsa Googleen. Zer egiten du, interneten dauden webguneak bilatu, kokatu eta zuri estekak erakutsi. Ez du ezer berririk sortzen, dagoena aurkitzen du. Beste aldean ordea hizkuntza eredua dago. Iau, kontuz, erabat desberdina da. Ez du ezer bilatzen, tekstu berria sortzen du utzetik. Nola? Estatistikoki zein hitz sekuentzia den probableena iragarriz. Imaginatu, galdera hau ekiten diozula zer da liberalismoa. Zer gertatzen da benetan atzean? Sistemak ez du definizio bat bilatzen datu base batean. Ez, bere entrenamenduan ikasitako patroietatik abiatuta azalpen probable bat eraikitzen ari da hitzez hitz. Desberdintasun sotil baina erabakigarri hau ulertzea da hain zuzen ere tresna behar bezala erabiltzeko gako nagusia. Orain arte alde polita ikusi dugu, baino gotzen honen AKA-eren alde ilunera. Edo, hobeto esan da, berezko dituen arrisku eta mugetara. Eta ulertu beharreko lehen fenomenoa aluzinazioa da. Seguru entzun duzuela hitz hau nonbait, aluzinazioa. Baina zer arraio da hori adimen artifizialari buruz hitz egiten dugunean? Aluzinazio bat da sistemak informazioa sortzen duenean itxura guztiz zinezgarria duena, baina funtzean okerra edo asmatua dena. Eta kontuz, hainbat modutan agertateke, existitzen ez diren liburuak aipatzuz, pertsona ospetsuei inoiz esan ez dituzten esaldiak egotztean, edo datu faltsuak erabateko segurtasunez aurkeztean. Eta hemendik atera behar dugun irakaspenik garrantzitsuena hau da, erantzun betek oso ondo idaztera egoteak, oso jariakorra izateak ez du esan nahi egia denik. Ez da makina gezurti bat, kontua da bere helburua ez dela egia esatea, baizik eta tekstu koherente eta probablea sortzea. Egiazkotasuna egiaztatea hori gure lana da. Baina zergatik gertatzen da hau? Erantzuna bere entrenamendu prozesuan dago. Eredu hauek testu kantitate izugarriakin entrenatzen dira. Prozesu horretan, sistemak ez du ezer ulertzen pertsona batek bezala. Patroi estatistikoak ikasten ditu, hitzak nola lotzen diren, eta prozesu honek bi ondorio oso garrantzitsuak ditu guretzat. Lehenik, ereduak entrenatzeko erabilitako datuak islatzen ditu, akatz eta guzti. Eta bigarrenik, ereduak ez du munduan esperientzia zuzenik, patroiak errepikatzen ditu besterik ez. Entrenamenduari lotuta beste muga bat dago, alborapenak edo sesgoak. Ereduek pertsonek sortutako testuetatik ikasten dutenez, gure gizartean dauden alborapen eta joera guztiak errepika ditzakete. Hau ez da sistemaren iritzi bat, entrenamenduan erabilitako datuetan dauden joeren isla baizik. Horregatik da, hain garrantzitsua erantzunak beti jarrera kritikoarekin aztertzea. Orduan, laburbilduz, zeintzuk dira gaur egungo AA-ren muga nagusiak? Goazen puntuz ikustera. 1. Zailtasunak dituzte informazio oso berriarekin. 2. Arazoak dituzte arrazoiketa matematiko konplexuetan. 3. Kontzeptu ambiguak simplifikatzeko joera dute. Eta 4. Noski, informazio okerra sortzeko aukera dago beti. Muga hauek ulertzea ez da tresna baztertzeko, irizpidearekin erabiltzeko baizik. Eta honekin, arau akademiko nagusi batera iristen gara, eta hau ezin da negoziatu grabatu ondo. Adimen artifiziala ez da iturri akademiko bat. Lan batean ezin duzu idatzi iturria ChatGPT. Zergatik? Eredu hauek ez direlako autoreak, eta ez dutelako jatorrizko ezagutzarik sortzen. Tresna bat dira, ideiak esploratzeko edo ulertzen hasteko. Baina gero, beti, iturri akademiko fidagarrietara jabea dugu. Eta horrela, gure ibilbidearen amaierara iritsi gara. Ikusi dugun bezala, adimen artifizialaren oinarria gulertzea ezinbestekoa da tresna hauek behar bezala erabiltiko.
Nola funtzionatzen duten ulertzen ez badugu, oso erraza da existitzen ez diren gaitasunak egostea. Adimen artifiziala ez da bilatzaile bat, ez da ezagutza iturri bat. Testua sortzeko tresna indartsu bata, besterik ez. Behar bezala erabilita ikaskuntzarako laguntza paregabea izan daiteke, baina bere balioa beti erabiltzen duen pertsonaren araberakoa da. Eta horrela, hasierako ideiara itzultzen gara, orain zentzu oso hartzen baitu ez. Ikaslea da ikaskuntza prozesuaren pilotua, eta adimen artifiziala kasurik onenan kopilotua baino ez da.